BBVA-aren aurkako plataformatik, BBVAk Euskal Herrian, Latinoamerikan zein Estatu Espainolean azkenengo 2 urteotan aurrera eraman duen Valores de Futuro izeneko finantzien inguruko heziketa programa zalatu nahi dugu. Banku horrek etekin komertziala lortzeko hezkuntzan egiten duen eskusartze interesatuagatik. Bankuaren aburuz, 2009 eta 2011 urteren artean 26 milioi euro jaso egin dituen programa honek, bankuak bereganatu dituen solidaritate eta zuhurtzia kontzeptuak zabaldu, hala nola diruaren erabileraren inguruan informatzea du helburu, 6 eta 14 urte bitarteko milioi bat ikasle baino gehiagoren artean. Programaren benetako helburua ordea, gure aburuz, bankuarentzat Bankuarentzat etekin bikoitza lortzea da. Alde batetik, bezero berrien eiza kanpaina bat sustatu, eta beste alde batetik bankuaren itzura garbiketa lortzea gisa erantzunkizun korporatiboen politiken bidez. Bizkaian, 4 ikastetxeetan, 2 publiko eta 2 pribatu aurrera eraman dira olako praktikak, eta horietako batean, aurrera eramandako aktibitate bat BBVAen kontu korrontea zabaltzea izan da. Gure ustez, zentruko ardura dunek azaldu beharko lukete ze motako balio pedagogikoa duen aktibitate honek. Gure interesa, Valores de Futuro programa zalatuz, BBVAren helburu hauek oztopatu eta aurrera eramaten dituen politika eta inbertzio kutsakorren bidez sustatzen dituen benetako baloreak zalatzea da. BBVAk diruari ematen dion erabilia zikina, armagintza industria eta ingurugirorako hilgarriak diren megaproiektuak finantziatuz. Adibidez, Kurdistaneko igizu urtegia edo Patagonian egindako presa hidroelektrikoa. Hala nola, vulneratzen dituen giza eta lan eskubideak. Helburu hau lortzeko sindikatu, Gurezu elkarte eta ikasle kolektiboen arteko parte hartze koordinatu bat beharrezkoa dela pentsatzen dugu. Hau da, komunitate hezitzailearen arreta eta ardura. Kalitatezko hezkuntza bat ezin dezakelako BBVA bezalako finantzia enpresen handien interesen menpe egon.